Egunon guztioi, gaur egun berezia eta polita da guretzat. Beste urte batez, Durango izango dalako Euskal Koparen egoitza. Eta beraz, Tabira bihurtuko dalako barriro be futbolaren etxea. Alde horretatik, federazioari eta Iker Goñiri bereziki, eskerrak emotea, Durango aukeratzearren, guretzat hau apustu handia da, beti egiten dugu apustua kirolaren alde, eta futbola garrantzitsua da, hemen ume pilo bat dekoguz futbolean jolasten, eta taldeak dekoguz hor bikainak, hasi que apustu hau ona da, eta honek sendotu egiten dau. Eta, esaten eman moduan, Durangok beti egiten dau kirolaren aldeko apustua eta holan jarraituko dugu, eta animatzea, jente guztia etortzera, egun politak izaten dira, maila handiko futbola eta kirola ikusteko, eta normala izaten da moduan, edo beste urtetan egin izan dugun moduan, neskekin hasiko gara, asteburu honetan, izango da Barikuan bertan bihar 22 semifinalak, eta gero Domekan izango dira finalak, gero hurrengoko asteburuan ez dugu eukiko Euskal Koparik, baina hartzen dugu barriro be hurrengoan, hau da, ekainaren 5ean eta 7ean, juvenilekin, eta azkeneko tanda izango da kadeteak, ekainaren 12ean eta finala ekainaren 14ean. Beraz, badaukagu hemen hilabete osoa futbolaz beteta, eta oso posgarria da, eta espero dugu jente asko etortzea. Como decía, para nosotros es una apuesta importante y en ese sentido agradecer a Iker Goñi y a toda la Federación Vasca de Fútbol pues esta apuesta por Durango como sede de la Euskal Copa. Ya llevamos años siendo la sede y queremos que siga siendo así. E invitar a todas las personas de Durango, de Durangaldea y pues de todo Euskadi a venir a Durango a disfrutar del fútbol en estas tres fines de semana que tendremos, empezando este fin de semana con las chicas, seguiremos después con los juveniles y terminaremos con los cadetes. Así que eskerrik asko benetan eta orain zuri pasatzen. Egunon, eskerrik asko Durangoko udalari, eskerrak gurea dira, Mireia, alkate bezala zuri esaten dizugu, baina guztioi eskerrak. Eta, federazio bezala, badaramagu urte batzuk hemen Euskal Kopak antolatzen, Euskal Futbol Federazioarentzat oso toki egokia da, batetik estrategikoki oso ondo kokatuta dagoelako 3 probintziei dagokionez, eta bestetik, batez ere horregatik, hemen jasotzen dugun interesa, gertutasuna eta tratuagatik. Orduan, eskerrak federazioaren aldetik, udal guztiari eta hemen murgilduta dauden teknikari guztiei ere bai, eta ezin dituta ahaztu, hemen voluntario bezala lanean arituko diren klubetako arduradunei, bai Kultural de Durango, bai Durangoko Zapuherriak, bai Eskurdi, eta gure federazioan ere gertu daukagun Areto Futboleko beste talde bati, Sasikoari ere eskerrik asko guztiei hemen Durangon egiten duten lan apartagatik. Eta beste barik, animatu mesedez ona etortzen, oso futbol lehiakorra ikusiko dugu, eta dana gonbidatua zaudete. Eskerrik asko. Emakumezkoen lehenengo lehiaketa izango da ostiralean arratsaldeko 5etan, elkartuko dira Artizarrak eta Atletik, eta gero 7 eta 4 elkartuko dira Añorga eta Pauldarrak.